Gu ordezkaritza lortu dugu, gure helburu bat hori zen, ordezkaritza lortzea, eta oso geratu gara Bizkaian gure lehendakari gaia legebiltzarkide moduan ateratzea. Alde horretikan gure aitortza guztia Alba Garziari eta bere paperari, bera egin duen paperari kanpaina osoan zehar. Carmenek esan duen moduan, bozeramailetza eta lidergotza era naturalean bere merituengatik hartu du eta espazio politiko honen etorkizunean ezinbesteko papera joko du. Ere bai, eskertzea militantzei, Ezker Anitza, Berdeak Ekuo, Sumar eta Mas Euskadiren militanteei egindako kanpaina erraldoiarengatik, oso baldintza txarrak genituen zeiratik eta lortu dugu ordezkaritza hori, beste esker oso handi batekin EH Bilduren kasuan, eta horrek ere bai, gure emaitzaren balioa mahai gaineratzen du. Baita ere, aitortzea berriro ere Eusko Legebiltzarrak eskerreko 40 eserleku izango dituela, eta berriro, gaur eta atzo eta kanpainan zehar entzun dugunaren arabera, Alderdi Sozialistak bere botoak, bere eserlekuak erabiliko ditu EAJ gobernuan mantentzeko eta Imanol Bradales lehendakari bihurtzeko. Aldaketa Euskadira heltzen ari da, aldaketa hori anitza eta polifonikoa izan behar da, eta horrexegatik, bai Ezker Anitza Izquierda Unidak eta bai Sumar koalizioa ezinbestekoa izango da etorkizuneko aldaketa anitz horretan.